Presoei egoera honek lehen jasaten zituzten bakardade, kartzelako presio eta eskubide urraketez gain, beste injustizia batzuk pairatzera bultzatzen ditu. Senidekin aurrez aurreko harreman gutxiak dei bidezkoetara murriztu dizkiete. Lehen baino askoz isolatuago daude gure preso politiko guztiak. Pandemia honen aurrean, Pou eta Gotzonek ez dute lehen beharrezko prebentzio zein osasun atentziorik. Gainera, kartzelako funtzionarioen injustizien erabateko menpekoak dira. Injustizia guzti hauen aurrean, bakarrik ez daudela adierazi nahi diegu. Goazen Azpeitiar guztiok, gure elkartasun mezuez Pou eta Gotzoni beraiekin gaudela erakustera. Presoak etxera.